Bueno, eguerdion, eta mila esker gure deiari erantzun diozuelako. Gaur lurraldea eta hizkuntza jardunaldia aurkeztu behar dugu. Hirugarren jardunaldia, beste bi egin dira orain baino lehen. Eta hortarako, mailan bildu gara, Paul Bilbao, Kontseiluko idazkari nagusia, Iñaki Alegria, UEko zuzendaria, eta Josu Labaka, UEMako lehendakaria. Bistan da, euskararen erakundeotan badagoela zer hobetua emakume eta gizonen berdintasunari dagokionean. Jardunaldi hirugarrena dela esan dut, beste bi egin dira aurretik, eta beste bi horietan landu da hirigintzatik lurraldean ze eragin linguistiko egin daiteken hirigintza egitasmo batekin. Hau, zenbaitentzat, oraindik exotiko xamarra da, gogoratu behar da, herrigintza eta herri lanen ingurumen inpaktoak neurtzen hasi zirenean ura ere oso exotikoa zen, 70ko hamarkadan edo. Eta gero ohikoa bihurtu da, eta gaur egun geldi arazi daiteke, edo bertan bera geratu daiteke egitasmo bat, baldin eta ingurumenari gehiegizko eragina, gehiegizko inpaktoa eragiten badio. Beraz, horrek utzi dio exotiko izateari, eta berriz eragin linguistikoarena hor dago. Hemen badaude gutxienez, eta jardunaldi hauei esker bide bat egin da, eta ari da gai hauetaz hitz egiten, eta momentu honetan badaude gutxienez bi referentzia derrigorrezkoak. Bata da, egunkarietan egun baten bai, eta horrengoan ere bai, dagoen lekarozko kasua. Eta badago beste datu berri bat ere da, tokiko entitateen lege berriak, hain zuzen ere, eragin linguistikoaren ebaluazioa bere udalen eginkizunetan txertatzen duela. Hori da beste elementu berri bat. Horrekin ia, hasi da gai hau agendan sartzen. Erreferentzia nagusia hasieran Gales izan zen, Galesen ere hasieran exotikoa izango zen, baina duela aste gutxi jakin dugu, Bangor izeneko herri baten, 300 piku etxebizitzako egitasmo bat, bertan bera gelditu dela, hain zuzen ere, eragin linguistiko gehiegizkoa zuelako bertako hiztun komunitatean. Beraz, bide bat egiten ari gara, gai honek, nik uste, etorkizun handia dula, gutxinez ingurumeneko eraginak bezain bestekoa bai seguru. Eta, bueno, hain zuzen ere, hortara dator, edo kontestu hortan kokatzen da gaur aurkezten ari garen jardunaldi hau. Hemendik aurrerakoak, lehenengo Paulek egingo digu aurreko bi jardunaldien ibilbidearen laburpena egingo digu, Paul, aurrera. Egun on guztioi eta mila esker gure deiari erantzutagatik. Egia esan, agerraldi hau prestatzeakoan hartu nuen, orain dela 3 urte, egin genuen agerraldian esaten genuena. Nolabait Mikelek esan duen moduan, 3. dira, ja zikloa amaituko dugu alakoetan interesgarria da, lehenengoan ze espektatiba genuen, edo zergatik antuatu ziren, lehenengoiek bekusteko azkenean ea gure helburua betetzen dugun. Ez da, orduan, irakurriko dut, bi esaldi dira, zehazten genuen, ez da, Euskara normalizaziorako abiapuntu eta helmuga dira arnazguneak, hain zuzen galera prozesua enbanden kontrako norantzan, arnazguneak Euskari eusteaz gain, hoiek edatuz berriak sortuz emango baita normalizazioa. Kezka horretatik besteak beste abiatu genituen lehen jardunaldia eta orduan esaten genuen, hizkuntza politika zehatzak aplikatu behar zirela, zehar lerrotasunari garrantzia ematen genion eta Mikelek aipatu duen bezala beste politika batzuetan, etxe bizitza politiketan, lurra antolamenduan eta barrekoetan hizkuntza irizpidea txertatu behar zala. Eta oaingo jardunetan, gero azalduko duen bezala, bagian erantzun praktikoak emango ditugula iruditzen. Zaitela ere, nik agerraldi hau baliatuko nahiko nuke, ziklo hau ikusita,
bueno, iruditzen zaialako gauza askotarako baliagarri izan dela, ez? Nik bi azmarratuko dituzke. Bata, lehena, eta oso garrantzitsua, bueno, pues ikusi dugulako euskalgintzaren eta instituzioen arteko konplizitateak eta elkarlanak benetan eragina izan dezaketela. Eta nik uste dut hori badala azpimarratzeko elementu oso garrantzitsua. Eta gero bigarrenik, bueno, pues eragiteari begira nola lan egin dugun, ezta? Kezka bat genuen, eta lehen Mikelek aipatu du, bueno, agian hasian exotikoa izan zitekeena, baina kezka bat partekatu genuen, gero saiatu ginen kezka horretan zeuden harimutur guztiak zehazten, lehen esan duan bezala, hezkuntzaren gaiaren zehar lerrotasuna agerian jartzen, eta horretarako hainbat disiplinetako adituak ekarri izan ditugu beste jardunalitara, bestela badirudi Euskararen gaia, Euskararen munduan gabiltzagon afera bakarrik dela, eta horrexegatik gure jardunaletatik, basatu izan dira, arkitektuak, ingurumen teknikariak, alegia beste disiplinetatik dabiltzan adituak izan ditugu, gero ikusi genuen hau ez dela gure komunitateari bakarrik eragiten dion zerbait, eta kanpoko gonbidatuak ere izan ditugu, eta Mikelek ere aipatu du, nik uste dut interesgarria izan dela, indela pare bat aste, bueno, Bangorren lortutakoa, eta orduan ja tresna bat pasatu beharra ikusi genuen, alegia eragin linguistikoen ebaluazioa, tresna hori sortu genuen, eta nik uste dut badala azpimarratzeko elementu oso garrantzitsu bat, lortu egin dugula tresna hori korpus juridikoan txertatzen. Nik uste dut berriki Eusko Legebiltzarrak onartu duen udal legean, berariaz jasotzea, eragin linguistikoen ebaluazioa egin beharra, iruditzen zaigu benetan, nolabait guk hasieran gero buruari jarri genion helburu nagusienetako bat, hirugarren jardunaldiak egin gabeia bete egin dugula, ezta? Eta bain, bueno, pues bagoaz nolabait neurri zuzentzaileak abian jartzea. Hortaz, gutxienez, arrakastarako bi elementu horiek azpimarratu nahiko nituzke, ezta? Lortu dugula ja tresna hori izatea, eta tresna hori korpus juridikoan txertatu dugula. Eta beraz, badakigu hemendik aurrera hori ere kontuan hartuko dela. Eta ja, bueno, pues urrengo alegia maiatzean izango den jardunaldien inguruan, pues ja, beste bat emango diotitza, interesgarriak izango dielakoan noski. Eskerrik asko, Paul. Josu Labakak, udalerri Euskaldunen Mankomuniako lehendakariak, aurrera begirako erronkai buruz izango dugu. Toki entitateen lege berritik abiatuta ze urrats datozen, Josu. Bai, bueno, hemen ez ikusten da, zibilbide bat egin dala, uste da alegin partekatu baten emaitza dala baita ere, eta horre bai Gipuzkoako Foru Aldundia, bai Kontseilua, bai Udako Euskal Unibertsitatea, eta UEMA berak ez, alegin bat egin deula, bagoitza bere aldetik, baino elkarrekin ez, eta horrek ni uste dut, bueno, ez, baleiun jarri berdala batetik alegin hori, baino bestetik lortutako emaitza, ni uste dut dela, bueno, ez, azken finean, uste genuen eta esaten genuen, intuitzen genuen, ez, lurralde antolaketak, irigintzak, hizkuntzangan eragin bat izan zezaketela, eta ni uste gaur esan dezakegula hori frogatu dala, benetan ez, eta zentzu hortan uste genuen euskara sustapena, euskara departamentuetatik atera eta zentralidade bat eman, eta politika orokorran erdigunean kokatu behartzala, eta uste dut bide hori egiten hasita gaudela, ez, azken finean jardunaldi hauek eta jardunaldi askotan hausnarketarako eta ez balio izaten dute, baina kasu honetan nik bai uste dela tresna bat sortu dela, tresna bat baliagarri dana, ez, egiten ditugun hausnarketa horietatik abiau eta eragiten saiatzeko, ez. Eta zentzu hortan eragin linguistikun ebaluazioko tresna hori, ez, sortu zana, eta aurreko urtien mai gainin jarri zan tresna hori, UEMAk momentu hartan esan zuen konpromiso hartzen zula erabiltzen hasteko. Eta hori da, hain justu, egin degun, ez. Gaur esan dezakegu, Lekarozen, Orion, Alegin, Orexan, Munitibarren, hainbat lekutan, eta elkarlan hori, ez, udaleta ere zabalduta, eta udal horien konpromisoi edo borondati esker, bide bat egiten nahi dela, eta tresna hori esan dezakegu erabilgarrile eta baliagarrile ere izaten nahi dela, eta prozesu bat bezala ulertuta ere, tresna beha hobetzen jun beharko dela,
aipatu da, udalegean ere nola, ez, sartzen dan edo, ez, bere egiten duen baita ere, udalerri euskaldunetan hain justu, eragin linguistikoa ebaluatzen hasteko behar hori, eta esango nuke, borondatez egiten nahi gehan bideo honetan, jauzi kualitatibo desente handi badala, eta eskertzekoa dala ere hori udalegean horrela hartu izana, borondatetik garutzo, bete behar bezala ere, jasotzen dalako, eta zentzu hortan aurrea begira ikusten dugu, oinarri sendo bat eskaini zaiola, bide berri bat ireki dela, aitzindariak izan gehala hortan, Paulek aipatzen zunez, ez da Euskaran ikuspegitik bakarrik baizita, munduko beste zenbait lekutan eta beste herrialdetan hainbat hizkuntza gutxituekin, baina praktikan eta gu baino aurreratuagoak daude, baina esan dezakegu bideo hori egiten nahi gehala, eta nik uste dut bideo hori gaina arrakastaz egiten nahi gehala. Eta zentzu hortan, uste dugu baita ere, oraindik pedagogia egitea tokatzen zaigula, ekologian ingurun eta beste hainbat gairen ingurun esaten danin, lurralde antolaketak edo hirigintzak lotura horiek ditula hizkuntzan inguruan oraindik ere jakin badakigu, ez da pixkat arraro jasotzen dela o badagola hor bintzat zer eginik eta zentzu hortan ere ustez ahalegin bat egin behar deula pixkanaka komunikatzen juteko eta pixkanaka jendeari ere jakusteko zein dan egin nahi dugun bidea eta hain justu elkarregin egin nahi dugun bideo hori. Eta horretan ere, gu bintzat gure aldetik saiatzen nahi geha eta uste dut jardunaldi hauek ere beste ekarpen bat egingo dutela eta hori da. Eskerrik asko Josu. Ingurumenean argi dago, ebaluatu, neurri zuzentzailea proposatu eta eragina oso larria balima da, inkluso bertan bera gelditu hori, ingurumeneko kultura hori izango ditzateke hizkuntza esparrura ekartzea. Azkenik, Iñaki Alegriak, UEUko zuzendariak, emango digu jardunaldiaren, 3. jardunaldi honen egitarrauen berri. Iñaki. Mila esker etortzeagatik. Programaren zehaztasunetan sartu baino lehen, esatea, etorkizunari begida ere, UEU, UPV-EHU-den laguntzarekin eta hemen gauden guztion babesarekin, gradu ondoko bat jarriko duela martxan, nolabait arlo honetan formazio teknikariei eta formazio emateko asmoz, orduan hori ere, honen nolabait urte hauetako lanaren fruitua da, eta, ekaina uztaila aldean matrikulazio garaian horren berri emango dugu ere. Eta, jardunaldi honetan, 3. urte honetan, gaia askoz ere zehatzagoa da, zentratuko gea L tresnaren inguruan. Lehenengo hitzaldia gaindegitik udalerrien nolabait ahalmenak eta gaitasunak eta landuko dira, gero bi kasu, bi L aplikatu den bi kasu aurkeztuko dira, lekadoz bera ipatu dena, eta odio, gero horren inguruan eta etorkizunari begira mai inguru bat garatuko da, gero Baskalostean, mai inguru hortan ere etorkizuneko gaia ere desente zentratuko du atentzioa, eta gero arratzaldean eukiko dugu neurri zuzentzaileen inguruko eztabaida, aurkezpena, eta gero txertatze legalaren inguruan adituko dira batzorde akademikoko bi kidea, Unai Fernández de Betoño eta Iñigo Urrutia, eta bukaeran ondorio batzuk lortu nahi dira eta ondorio horiek gizarteratu. Ni batzorde akademikoko kide guztiei eman nahi diete eskerrak, eman nahi dizkiet, egindako lana, 3 urtetan egindako lanarengatik, oso batez ere hasieran gaia heltzeko, zailtasun objektiboa zeuden, eta oso lan ona egin zuten hasieratik, eta nik uste 3 urtetan zehar egindako lana eskertu egin behar dela. Besterik. Eta esan behar da, ez dut esan, baina doaneko arrunaldia, hori antzitsua da. Eta baita ere, esan beharko litzateke, gradu ondoarena ni uste azpimarragarria dela, oda, gai bat sortu da, lehen esaten duen, irauteko sortu dela, eta horrek iraupen ematen dio, eta legeak
eskakizuna alde batetik, baina eskaintza ere ongo dela teknikarien, edo ontan aditua izan horien personena, beraz. Bueno, hain zuen txanda da, galdera balin badukezue, eta guk erantzuten balin badakigu, zuen esanetara. Ni daukat galdera gai konkretu baten ingurukoa. Aipatu dituzu, UEMako lehendakariak aipatu ditu hainbat herri, eta nik hemen ikusten detia Orion plan orokorrera eramanda dagoela, ez dakitze mailatan eta ez dakitze planteamenduta, baina beste herriren batean, badute ia txertatuta plan orokorrean, azken batean hirigintza eta planeamenduaren inguruko erabakiak udallegean ez dakit hartzen diren, baina hemen bai, edo Orio da bakarra. Lekarozen eginda, hori, aplikatu zaio nolabait Ortagon proiektu urbanistiko horrek eukidizakeen eragina, Orion plan orokorrean txertatu zen eta prozedura horretan dijoa eta emaitzak ikusten ari dira, eta nik uste aztertzen ari dela. Esan behar da, hori ez, lehenengo frogatan, ez ari gehala, aplikatzen ari geha, ikusten ari geha, eta hor, badago haindik hobetzeko, eta hobekuntzak ere proposatzen ari dira, tresna behari aplikatu hartzea izkion hobekuntzak, orduan, esango nuke, alegia, frogatzen edo erabiltzen hasita gaudela, pixkanaka egiten nahi dan bide badala, Orio izan daiteke pixkat aitzindariena edo izan dana, Lekarozkoa ere hor dago, eta hor jarraian aipatzen dituen herri guztioietan, batzutan hasita daude, bestetan hasteko asmotan daude, eta gu ematik, ez da egin nagusiki bintzat proposatzen ari geana da, plan orokorrak, udaletako hirigintza plan orokorrak eginteko asmoa duten herri hori bintzat kontutan ardezatela, eta pixkanaka, UEMaren laguntzat eta beste hainbaten laguntzaz, pixkanaka ikuspegi hori ere txertatzen hasi eta tresna bera erabiltzen hasi. Hori da, pixkat egiten nahian bidea, baina esaten dizuta, oraindik egiten hasita gauden bide bat, eta pixkanaka jun behar dena, eta bere denbora ere behar du, tresna bera ere nik uste dut, ondik ere, pixkat hobetzen edo, ez da egite karpen horiekin, pixkat sendotzen jun behar dula, baina, erabiltzen nahi geha. Eta momentu honetan daukan erabilera mailan esate baterako posible izango litzateke promozio bat aldaraztea irizpide hauen arabera, edo oraindik maila apalagoetan dago txertatuta planeamendurako baliabideetan? Nik uste dut, ikusi behar da, aplikatzen denean zein dian baitare emaitzak, izan daitezke oso hauskortasun handia izan dezakela, eraginaren arabera baloratu beharko da, eta gero erabakiak, esan dut udalaren erabakia dira, eta herri bakoitzak erabaki beharko du, ematen diren emaitzen arabera hartu beharreko erabakiak zein diren, ez izan daiteke, neurri zuzentzaileak ipintzearena, izan daiteke proiektua bera zalantzan ipintzearena, uste dugu izan daitekela, baino ez da kasua oraindik ez da gertatu horrelakoriko ez daukagu horren berriri bintzat. Ez orduan, uste momentu hauetan neurri zuzentzaileak planteatzeko bidetik gehiago jotzen ari dela, proiektua bera, ez da egizer, hori da, ni uste pixkat hori ez, pixkanaka egin behar den bidea dela, ate guztiak irikite daudela, baina, xoabe, eta poliki, pixkanaka jakinda ez, ez da egita, asmoa bera ere berritzailea dela, hor dago. Igual gaizki egiten galdera, bakarri izan jakiteko zein zan tresnaren heldutasun maila, ez gero... Ez, tresna, esaten denean, oraindik hobetzeko kontua dituela, ni uste detailetaz hitz egiten ari gehala, alegia tresna bere hortan oso ondo definitua dagoela, oso baliagarria dela, eta hori ez da euskara teknikarek esaten duten zerbait, baizik eta arkitektuak eta hirigintzako eta beste departamentuetako edo, ez, beste kontuetan aritzen direnek ere erabili dute eta ezin da aplikatu izan ere, ez da euskara teknikariek soilik aplikatu edo bultzatu dezaketen kontua, baizik eta behar dira kasu honetan plan orokorretan hirigintzako arkitektua, soziologoak, beste departamentuetako jendeak, eta ateatzen den balorazioa tresnaren inguruan esango nuke oso positua dela, erabilgarria dela, ez da ondo diseinatua dago, eta zentzu horretan ez dago tresnarekiko zalantzarik esango nuke. Hori frogatua gelditu da. Beste kontua da, aldian edo segun eta zeri aplikatu nahi zaion, hobekuntza txikiak edo detaileetan oraindik ere izan dezakela hobetzeko. Baina ni ustez, hobekuntza horien kontua dela, etengabeko hobekuntza batean sartu behar dugula gure burua, beste frente guztietan bezala, kasu honetan ere tresnarekin horrela jokatu behar dela. Txertaketan legala ipatu ez behar horretz esmen, horrendik ere gauza hori pixko bat dela horra dela, borondate kontrolia hau dela. Ez, ni ez naiz jurista, baina kontua da, udallegean txertatuta gelditu da, eta udalak, oker ez badago, udalak behartuta daude
elea aplikatzera, hirigintzako proiektuetara. Ez da hona da, ondoren, elea aplikatuta gero, diagnostikoa egiten denean, ez da hona da, derrigortasunik gero neurri zuzentzaile jakin batzuk egartzeko. Hau da, hori da, lehenengo urratsa, tresna berri hau legedian agertzen da, lehenengo kasua da. Gero, logikoa izango litzateke hori, hirigintza, ez bakarrik udal hirigintza, maila batzutan ere hau txertatuko balitz, egongo litzateke gero ibilbidea, ez bada neurririk hartzen, udal batek ez bada neurririk hartzen, edo nolait herritarren parte hartzeak eta babesak eta legiteak eta barreko beste ibilbidea bat egongo litzateke, baina uste dela, hau bigarren jardunaldian zehaztu zen elea, eta bigarren jardunaldia zen zen 2014an. Oso gauza berrita zaigea, baina ja, segura gauza gutxi hongo dira sortu eta 2 urtera ja legedian txertatzen hasi dena, baina bai, lehenengo urratsa da udallegiarena. Igual, horre besteak hor txertatzen legala, eta horrak gagu Unai Fernández de Betoño eta Gurte horiek egin duen lanketa, alegia udalegeaz gain, alegia bai Euskaren plazentioaz ari garela, bai dot horietaz ari garela, horre behetoki izan beharko lukeelako. Horregatik lehen izan duguna, udalegea izan da, nolabait, babes juridiko nagusi hori hor jasota gotea, aurrera pauso handia da, baina hor bi gauza ez bai gero udalege horrek ere garapen batzuk beharko dituelako, edo zein lege bezala, dekretuen bidez gero garatu behar dalako ez, nolabait, Batzorde Akademikoa agertzen ziren zalantza, udale Euskaldunez ari garenean, zertaz ari garen, alegia hori guztia ere, horrek beharko du, legea onartu berria da, horrek, lege horre bere garapena izan beharko du, eta jardunaldiak ere beretu nahi ditugu, nolabait, bidea erakusteko, eta gero bestea, badira, beste esparru batzun non horre bermatu beharko dan. Hori izan bezala, horregatik jarri dugu jardunaldiaren amaieran, azken finan horre agertuko dira, argibideak, etorkizunean ere, ze beste txertatze izan behar duen elek. Orain arte neurketa gadea eta gero Josu esan dut marratu behar dela eta horregatik etorkizunari begira ari gara lehenik eta behin neurri zuentzaile hitz egiten dugulako. Eta horre asmoa ere bada neurri zuentzaile horiek mota ezberdinetakoak izatea, alegia, aurreratzea zer aurkeztuko dugu, horrela ikusten da, izan daitekela proiektua bera moldatzea, proiektua tempusean nolabait zabaltzea, printzipioz, alako edakaten bokazioa aldala zuzendu dezagun, lehen helburua hori da, geho ja, gertaliteke, hain ez daka buruan ze kasu izaiteke, akila eskuartean egon daitezkenak, edo duen badituenak ez dagoena, igual momentuen batean, jarri eguna aipu hori edo adibide hori egalezen gertatu den, ez da? Printzipioz, horregatik, hirugarren jardunaldi hauetan garrantzia eman nahi diegu neurri zuzentzaileei, nolabait hor agertuko dalako, ze aukera egon daitekeen, zeragin linguistiko hori, ez da bin izan, Euskararen, Euskal Hizkuntza Komunitatearen kontrakoa. Hor, ingurumenera etzulita, ingurumenaren impactoa ebaluatzen hasi zenean ere, oso zaila zen pentsatzea, hortik etorri zitzekenik herri lan handi bat bertan bera gelditzeko aukera, eta berriz gerora bidea inala gauza hori gertatu dira. Hemen ere nik uste dut urratsetan gaudela, etorri daitezke olako kasua, baldin eta oso larriak baldin badira eraginek. Hizkuntza politikaren ikuspegitik, pentsatzen dut honek balio handia izango duela tresna bezala arnasgunen babeserako, eta hemen, orain dela aste batzuk hemen ginen oraindik gai horri buruz hitz egiten, beste neurri batzuekin batera, arnasguneetan hartu daiteken politika berezitu, egin daitezken politika berezitu, hoien barruan, eta horrelako erraminta batek ze garrantzi izan dezake beste batzuekin batera. Nik uste oso garrantzitsua dela, eta da arnasgunen balioa azpimarratzen duelako. Hain zuzen ere, hor badago, berez ere, natura gordetzeko, zaintzeko elementu dadan bezala, elementu naturalak, elementu kulturalak ere zaindu beharreko dira, hizkuntza zaindu beharreko elementua da, eta bereziki hauskorra dan ekosistema baten, zaintza berezi bat behar duen zentzu hortan, nik uste elementu bat gehiago da, atentzioa jartzen duna, deitzen duna, arnasgunen garrantzian.
Nik uste gerora honek izan dezakela erabilera zabalagoa ere bai, esan logikoa da arnasgunetan lehentasunezko kezka bat sortzea, baina zuzen ere kalte oso handiak eragin daitezkelako ekosistema nahiko garbiak diren horietan, baina honek izan dezake gero hirien garapenean ere auzo berriak eta aurreikusteak da, auzo horien populazioa nola betetzen da, ze irizpidekin, ze ritmotan eraikitzen da auzo berri bat asimilazio edo bateratze, kohesionatze prozesuak eman daitezen, de repente 1000 persona, 2000 persona kolpean sartzen bali madira leku batean bizitzaten, horrek ze aukera ematen dien persona horiei integraziorako edo getizaziorako, beste zenbait elementu daude, eta hor, iruditzen zait, honek izango dula legean sartuko dela esparru gehiagotan, eta baita ere erabilera zabaltzen joango dela. Iruditzen zait, zerbait oso importante izan diren zerbaiten lehen urratsetan gaudela esango nuke. Bai, UEMai, arnasgunei eta UEMai dagokionean esanet guk, UEMak, ez da egin nola esan, lan hildo hau, hildo estrategiko bezala planteatzen zuen, ez da planteatzen zuen arrazoi jakin bategatik, udalerri euskaldunek izan duten bilakaera aztertuta, eta ez UEMa bera bakarri, eta bai jaurlaritzak, eta aztertu duen edo zeinek, ez bai ezagutzan eta bai bilakaeran, jetxira bat gertatzen ari da. Udalerri euskaldunetan, gaur atzo baino erdaldunagoa dira udalerri euskaldunak, eta ni uste dut, egiten den ekarpen honekin eta irekitako hildo honekin bide bat jartzen degula bihar, gaur baino erdaldunago izan ez ditezen behintzat esan edo, eta jakinda honekin bakarrik ez dela lortuko helburu hori, hau egin beharko da, orain arte egindako bideak indartu eta bultzatu beharko dira, eta seguru asko, bai herritarren almentzean, sensibilizazioan, gai hauen lanketan, ez dakit, mila lekutatik eragin beharko da, baina ni uste dut, lorpen bat dela gaur egun, ni uste dut Euskaren arnasguneak jokatzen duten funtzioa balioan jartzea, adostasun zabal batez onartzen degula, eta jauzi kualitatiboa dela bat tresna bera sortzea ireki den bidea eta guzti hau, baina bestetik ere, nik askotan aipatzen dut, udalerri euskaldunak ez dira ez UEMaren eta ez inoren patrimonio, eta hor eragiten duten eta eragin dezaketen ez da egite elkarte eta eragile asko eta asko daude, eta zentzu horretan ikusten dugu jauzi bat eman dela ere elkarlanaren bidetik, argazki hau ikusi besterik ez dago, baina argazki hau zabaldu daiteke nahi bezain beste, udaletatik abiatuta eta eragile sozialetatik, eta lehen aipatzen nuen, departamentu, ez da esan edo oso bestelakoak diren ikuspegitatik, ez da egitez, norabide jakin batean bide bat ireki dela, eta ni uste dut hor, jauzi kualitatibo bat eta markatzen dela bide berri baterako aukera bat, eta zentzu hortan garrantzia UEMaren mintzat bere bizikoa dauka. Bueno, arteko ekitaldietan bezala, nolabait mundu honetan bai hirigintza, bai zuzenbidean, bai arkitekturan, eta bai udaletan eta zinegotzi alkate eta ikasleentzat ere, zuzenbide edo arkitektura ikasleentzat, eta ernailanak, eta publiko zabal bat dago, beste batzuekin konparatuta, esan behar da, jakintzarloen artean halako zeharkakotasun bat dagola, eta aurrekoek izan duten arrakasta ikusita, uste dugu, arlo desberdinetako jende desente etorriko dela. Jardunaldietan Carlos Santamaria gunean izango da maiatzaren 12an. Besterik ez badau.
Mila esker eta horren arte.